Beste behin, ezta? Pandemia honekin geratzea ez da arrakasta ezin izan, nahiz eta lau aukera oso argi izan dituzten. Eguerdi on, arrazoi duzu, beste behin. Beste behin. Eta, bueno, azkenengo 3-4 astetan, ez dut esango kategoria honetan, gure grupoan, hau gertatu da 8 edo 9 partidutan. Baina gu, hau da, hori da pentsatzea, el mal de muchos consuelo tontos, ezta? Guk gurean zentratu behar dugu. 8 edo 9 kasu horietatik 2 edo 3tan gu gaude barruan. Eta horretan zentratu behar dugu, zergatik berriro beste behin gertatu da, ezta? Eta hori esan aparte, nik uste dut gaur ere bi partidu desberdin ikusi direla, ezta? Bat 11-11en kontra, eta beste 11-10en kontra. Normalen moduan aurkaria aldatzen da, eta nik uste dut 11-11en aurka gehiago izaten ari ginela, gehiago izaten ari ginela, eta gero 10en kontra ez gara gehiago izan. Hori realitate bat da. Eta honekin lotuta esango ditut, baita ere beste behin Urritzen 5 aukera behar ditugu lehenengoa sartzeko. 5 aukera behar ditugu lehenengoa sartzeko. Eske egiten ditugu 4, eske bosgarrena behar dugu. Eta ez da gaur. Eta Egearen kontra 2-0 irabazi ondoren esan nuen, definitu genuen partidua 89an. Eske horiek 3 poste jo genituen. Gaur 2 atera dizkute azpitik, beste bat atezainak, bestea postea. 5 behar ditugu lehenengo gola sartzeko. Hori defizit bat ba, eta gainera bihurtzen da gure kontra. Ansiedadea sortzen da, ansiedadea sortzen da, eta aurkaria ixten da, eta aurkaria 11ekin egongo balitz, normalean transizioaren bat gehiago harrapatu dizute. Eta aurkaria 10ekin gelditzen denean, ez dizute hainbeste transizioa harrapatzen. Ez da? Hori da. Azkenean da irakurketa, bi irakurketa ez, honen barruan, egoera honen aurrean, ez? 11ak kontra. Claro, zuk usten baldin badituzu bi zentral punta batekin, besteak aparez daude. Eta dauzkagu errematatzaileak, 3 tanke, Zorrilla, Etxaniz eta Torrico, por ejemplo, baina ez gara gai zentroa jartzeko. Eta ekipo aurkaria hundituta dagoenean, norbaitek uno kontra unoko jokaldietan zerbait egin behar du. Ezin da izan dana a pase, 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 pase eta zentro remate. Eta hori falta zaigu. Eta nik uste, gero nere buruarekin analisia eginez, uste dut aldaketa baten fallatu duela, nik orain beroan, baina hori da gertatzen dena, ez da? Berriro diot, laburki esanda, azkenengo 4 jardunalditan hau gertatu da gure grupoan 9 aldiz, 3tan gu barruan geunden, mal de muchos consuelo tontos, hau da, mister, pentsatu zurean. Zer gertatu da? Gaur ere nire ustez 11-11en kontra gehiago ginen. 11-10en kontra ez gara gehiago izan. Claro, partidua aldatzen da. Aurretik dituzu espazioak, gero ez daukazu espaziorik. Eta espaziorik ez duzunean, <laughs> hor kalitate pixka bat behar da, eta ausente daukagu hori momentu honetan. Bueno, Aitor, una vez más, quedarse con uno más no ha sido sinónimo de éxito y no habéis tenido, sobre todo, cuatro ocasiones muy claras. Muy buenas. Se dice en la lengua castellana, ¿no?, que mal de muchos consuelo tontos. Lo que ha pasado hoy en Urritxe, bueno, creo que en las últimas 4 jornadas, 9 veces por lo menos ha pasado. Es decir, ese equipo que se ha quedado en superioridad no ha sido capaz de ganar. Y creo que en 5 o 6 ha perdido. De 9 de esas, 3 estamos nosotros en el ajo. Pero mal de muchos consuelo tontos. Mister, céntrate en lo tuyo. Una vez dicho esto, el análisis creo que otra vez es 11 contra 11. Yo creo que hemos sido superiores, hemos tenido 3 ocasiones, no hemos metido, y luego eso se nos convierte en contra, ¿no? Estamos en una época que contra el Ejea lo dije también, es que hemos pegado 3 al palo, es que necesitamos 5 o 6 para marcar la primera o sentenciar el partido. Mira, en tercera se decía, si necesitas 4 para meter una, jodido vas. Es que nosotros necesitamos 5, marcar una. Y eso se te convierte en ansiedad. Y luego la otra lectura, contra 10, ¿qué te hace el rival? Meterse atrás. En este caso 5-3-1 como el Mutilvera en su día. Tú dejas dos centrales con un punta, es que estás a pares. Y estando en esas pares, tenemos tanques rematadores de cabeza, pero no hemos sido capaces de sacar un centro, la circulación de balón no ha sido buena también, no ha habido nadie capaz de sacar un buen centro, nadie ha sido capaz de ir en uno contra uno. Pues eso es lo que nos ha faltado y eso se convierte en ansiedad, ¿no? Yo como entrenador creo que, haciendo un análisis ahora en caliente, creo que he fallado en un cambio. Condicionó, pero creo que he fallado en un cambio. Pero bueno, esta es un poco la realidad de, ¿no?, la tónica que estamos teniendo, ¿no? Y yo como entrenador muchas veces he sentido que es mejor ponerse 1-0 que el rival con 10. A mí si me dan a elegir ponerte 1-0, el rival con 10, yo me pongo 1-0, porque el rival entonces tiene que salir, tienes espacios y tienes más opciones, ¿no? Pues eso es lo que ha pasado, pero como eso no hay elección ahí, hay que coger la que hay y machacar las que tenemos.